ostu dau, pilua. Bitxu egin gari da. A ber, bi harrekoak egia itxetosko. Bai, ez dela bazkairako arratzan deo. Zuzen moduz, ondo? Ja, itxetosko den dia? Bai, Zer horretan izan duzu den dira? Zazpieta, Oe, ba, ondi hostia, zazpirak, Gaur dana salduta. Ba, ze asmo dago, ba? Bihar amaiketan gaztetxean, ez? Afari bat? Afaixen bia? Zer dugu jateko? Anako plan batera, ego naiz. Zeinek erosiko dago goxa bihar? Edo iniko goxa? Goxa txikia. Txiki bat egin ba? Zenbat pertsona izango ba? Ogoi inguru. Ogei inguru. Bat baina gaixa orduan, zubi txiki bat egin. Txiki bat egin. Orduan bihar, Bihar amaiketan gaztetxean. Bai, bale.